Etxean, eta amaren bizirik dago, bere neba, hemen, San Miguelen ez zela, haik ez egiten bakarrik San Miguel eta orduan, hil eta gero, egon ziren Garizabal konpainiako jenderekin eta esan zioten bai, beste auzo kide batek esan zion bai, berak ikusi zuela mendian erortzea, ez hiltzea, erortzea. Eta orduan gero, bai nire aitona, nire aitita eta nire amona egon ziren oso keskatuta eta galdetuz eta hainbat eta hainbat lekuta. Eta egin zioten hileta, gorpurik gara, ezta? Orduan kontua da, nun daude, non dago nire osabaren gorpuzkinak eta beste kideen gorpuzkinak. Askoz beranduago, lortu du nik Iñaki Gaineren bidez Arantzadiren txostena. Arantzadiren txostena agertzen da nola hemen bizituzten batzuk, tartean Portugaleteko bat, Palacio, zuzeneko bat eta Osaba. Eta bazeuden hemen denbora hartan hiru hilobi. Laugarrenean bazegoen, baina laugarrenean etorri ziren Santutxuko eta Deustuko jende batzuk, eta 1982an, pikuan, 82an ez dakiz zer, eta alegala zen, ez ilegala, alegala zen, eta orduan gorpu horiek rekuperatu eta eraman kanpusantura. Ez dakit, derioko kanpusantura ez dakiz zer. Orduan nik berriz ere atera nuen kontua familian eta familian denbora hartan bakarrik zegoen nire ama bizirik. Eta bat zegoen nire eguzu bat, Andoni Arbulu, Felizen zebadak nire aitona eta amona egon zirela oso keskatuta, nire amona nahiko gaizki, iaia eraman zuten zenbait egun pasatzeko halako hospital psikiatriko batera, eta ez dakiz, gero lasaitu zen eta normal, ez da. Orduan, niretzat oso arraro da, benetan oso arraro da, nire amona eta aitona mugitzea eta Santutxen bazeuden nire aitona bazen norbait, mugitzea, galdetzea, eta denbora hartan Santurtzi eta Bilbao egon zen nazionalisten esku, hau da, ezen nolabait gauza arraroren bat, eta haiei ez esateko ezer. Zer gertatu zen? Ez dakit. Nik dakidana da, haiek ez zuten inoiz sinistu, Santurtzi zegoela lurperatuan ninoza. Orduan, zer gertatu den? Ez dakit. Ene ustez, hor goian dago. Hori da dakidan, aita ere bai tobar zen eta zegoen beste konpainia batean frontean. Eta berak bazekien, zekiten hil zela nire Osaba, eta Osaba izan zen Garizabal konpainiakoa, baina gero, ez dakit zein izango zen, 1906an, konpainia bati eman zioten Arbulu izenari. Konpainia, ez batalion, konpainia bati eman zioten aita egon zen denbora guztia Gerlan, harrapatu zuten Santoñan, eta gero egon zen beste 3 urte batallón de trabajadores deitzen zuten esklabo lana egiten. Eta 1942an, agertu zen etxean, zorriz beteta eta ez dakit nola. Gerlari buruz, nire aita bakarrik hasi zen hitz egiten diri, Franco hil zenean, Gerlari buruz zehatzen eta idatzita ere bai gauza guztiak, nola joan ziren Santoñaraino eta zein nolako batalioiak eta hori nola bai nolako iruzur bat zen, eta lako gauzaren bat eta bazekien teniente zelako denbora. Nire amari buruz arrez geroztik gehiago jakin du nire amaren eta, claro, nik aldetu duelako zehazmeat, zera, nebari buruz. Zegoen neba eta ez dakiz. Zein boian beste hilobi daude eta nahiko lokalizatuta, hori agote horrek, nolabait eman zituen zerak, posizioak zehazmeatzen. Ikusiko dugu, gauza bat da, aita egin omen zuen, geratu egin zituen jendea, gero geratu da semea eta semea kontatzen du aita itzindakoa eta albinez nahiko zehatza da, baina eta eman nuen itxalditxo bat hemen behian, etxe barri. Nire kontua da topatzea. Eta nire amaren gana eramatea, nire ama seguru. Eta gaur ez diot aipatu, bakarrik esan diot hasiko
Anisadikoak hasiko direla mugitzen eta ez zen, eta berak izaten du, 85 urte dauzka, eta bakarrik izaten du, nahi duena da, jakitea nire nebaren gorpuzkinak lortu dituztela lasai hiltzeko, ezta? Ni seguro nago, nire amak ikusiko balu zerbait edo ez dakiz zer edo alako erreferentzenen bat, aluzinatu asko, ezta? Ni printzipioz ez, baina printzipioz. Etorri nintzenean hona lehen aldiz hartu nuen hemendik pagatxo bat, eraman nuen etxera, pagatxo hori oraindik bizirik dago, hor da badago rosentiko kasu minimo bat, baina, osoko zulo bat. Eta zulo hori estali nahi du gutxienez jakinez, jakinez, bai, topatu dutela, eta hemen zela. Ea sortu pizkoa baita. Ez niregatik, baina bai, zuengatik, lan egiten duzuenegatik, baita bultzatu duzuen, bai Etxebarri eta bai Elgoibarren, nola bai, memoria historikoa eta denlakoa, errekuperatzeko eta datuak biltzeko eta honela. Eta beste detik, gure familia bai, hori bai. Nire amari bat ez. Gorpuzkin horiekin, seguru agertzen baldin badira, gero, gauza guztiak egin eta gero, eta nahi zentuak gero eta zaki zer, manteo bidea da. Eta nik neu, eramango dut, hemen hartutako, zera, hotxik.